lau eztabaida mai ezberdin izango ditugu. No hay una ponencia marco, lo normal es... Ez dago ponentzia garrantzitsu bat, normalean hala izaten da, baina hain zuzen ere mai inguru bat egingo dugu, mai inguru nagusi bat, eta hain zuzen ere intersekzionalitateari eta konplexutasunari buruz ere hitz egingo dugu. Konplexutasunari ekiteko jardunbide egokiak partekatuko ditugu, inklusiorako ibilbide mistoen esperimentazioaren bidez, eta azkenik, saiatuko gara, esperimento hori sektoreen arteko laguntza eredu bat eraikitzera eramaten. Por la tarde, Arratsaldean, lehendakariordeak esan bezala, inklusio prozesuetan parte hartzen duten pertsonen begirada txertatuko dugu. Galdetuko diegu ea zer pentsatzen duten inklusio zerbitzuen eskaintzari eta erantzuteko duten gaitasunari buruz, bai eta pertzepzio sozialari buruz. Ea estigma hori sentitzen duten edo ez. Eta azkenik, ikuspegi horretatik abiatuta, bazterkeriaren aurkako politiken pertzepzio sozialetan adituak diren pertsonen eskutik, gaia sakonduko dugu. La siguiente mesa, la primera... Hurrengo mai inguruak, hausnarketa bat egingo du, konplexutasun eta intersekzionalitate kontzeptuek egiten diguten ekarpenari buruz, apur bat ulertzeko nola funtzionatzen duten gizarteratzeko eta gizarte bazterkeriako prozesuek, eta zer ondorio dakarzkien horiek gizarte politika publikoei. Hau da, integraltasuna, sektore artekotasuna, pertsonalizazioa, parte hartzea, legitimazioa. Mai ingurua gidatzeko, badakizue, esango dizuet, oso ondo egingo du, Fernando Fantobaren laguna izango dugu. Eusko Jaurlaritzako enplegu eta gizarteratze politiken ebaluazio organoko titularra da, besaldikoa. Lizentziatua, soziologian doktorea, eta esku hartze sozialeko profesionala. Bere ibilbide profesionalean, besaldira iritsi aurretik, nazioarteko aholkulari independentea izan da, gerentzia sozialean eritu da baita ere, eta gizarte politiketako sailburu ordea izan da. 10 liburu, 200 artikulu, kapitulo eta txosten idatzi ditu, eta bere blogean, fantoba.neten, argitaratzen oso egile gogotsua da. Fantobak mailan parte hartuko duten gainerako hizlariak aurkeztuko ditu, baina berarekin batera eszenatokira igotzeko deituko diet orain. Mesedez, Fernando, Jon Uribe Villarrodona, Melania Moscoso, Garbiñe Delgado y Miguel Ángel Manzano. Holtzara, mesedez. Nos ponemos por orden. Nire sarrera laburtuko dut, eta bezaldiren LinkedIn zerean egunean daukazue, eta aurrera egiteko laburtuko dut orduan. A la hora de pertrecharme de ideas sobre complejidad... Konplexutasunari buruz lan egiteko, Niklas Luhmannen ideia mantentzen dut, erakusten digu ez dagoela leku hoberik konplexutasun hau ikusteko, ez dagoela leku berezirik hau maneiatzeko edo lantzeko. Intersekzionalitatea kontzeptuaren nolabait sortzailea, eta emakume honek erakusten digu noraino, bere kasuan, beltza izatea, emakumea izatea eta pobre izatea, guztiak batera eragin bat dauka bata bestearengan, eta dena batera gauzak zailagoak egiten dizkio personari. He tenido la suerte de que me ha tocado... Zorte handia izan dut, izan ere mai inguru hau bideratuko dut, eta pertsonak bi taldetan sailkatzen dira. Aspalditik lagun ditudanak eta ezagutzeko gogoz nagoen pertsona horiek. Eta Joan hartuko dut abia puntu, Joan Uribe, Hospitality Europeko zuzendari exekutiboa da, antropologian doktorea, eta lehen 3 galderak botako dizkizut. Zer da konplexutasuna deritzogun hori? Objektibatzeko gai al gara?
Konplexutasuna dakarren aldaketa handira egokitzen aldira sistemak eta erakundeak. Ez dute egiten, zergatik. Eta gaur egun ditugun gizarteratze politikak konplexutasunari arreta emateko bultzada edo oztopoa aldira. Gracias, Fernando. Eskerrik asko, Fernando. Esan oso pozik nago, eman didatzuen konfiantzagatik eta zuekin informazioa partekatzeko eta ikasteko aukeragatik. Galdetu didazu ea zer den konplexutasuna. Ni hiztegira joango naiz. Eta hiztegiak konplexu esaten digu, ezta? Eta konplejo gaztelaniaz. Orokorrean, hainbat kausak eragindako egoerak dira. Halaber, hiztegian konplexutasunean ere komplikazioa agertzen zaigu. Eta nola definitzen da hitz hau? Hain zuzen ere, hainbat egoerek sor dezaketen egoera izan daiteke. Beraz, ikus dezakegu, konplexutasun kontzeptuak ez duela zer ikusi handirik intentsitatearekin edo volumenarekin. Hau da, pertsona batek erazo bat izan dezake, pobrezian egon daiteke, erabateko pobrezian, eta noski arazo handia du. Baina, gainerako egoeraetan zorte handia izan badu edo, ez du egoera konplexua. Hau da, konplexutasuna izateko, esan nahiko luke hainbat egoeretan, hainbat alderditan, arazoak edo gauzak sortu zaizkiola. Eta horrek inferentzia batera eramaten gaitu. Hain zuzen ere, arrazoi hori guztiak, faktore horiek guztiak batuta, honek ez du esan nahi batu egiten direnik, alderdi horietako batean zer lan egingo genuen. Normalean, interbentzioa edo eskuhartzea egiteko hainbat elementu baliatu beharko ditugu, baina elementu horiek ez dira lortzen eskuhartze ereduak lortzeagatik. Zergatik esan dut hiztegian jarriko dudala arreta? Galdetu didazu ea gai izango ginateken konplexutasuna objektibatzeko. Nire ezagutza nahiko mugatua da bibliografia edo irakurtzeko, oraindik ez gara gai izan era objektiboan zehazteko zer den konplexutasuna. Bai, egia da bazterkeria, zaurgarritasuna eta hainbat kontzeptu definitu ditugula. Objektiboki, era objektiboan, eta tresnak lortu ditugula, baina ez dugu definizio bakar bat. Beraz, horregatik ditugu tresna ugari. Dena den, ibilbide handia eginda orain arte, eta zaurgarritasunaren kontzeptua nahiko zabala da, nahiko lausoa, eta gauza bera gertatzen zaigu konplexutasunarekin. Osasunaren arloan ez da gertatzen. Esango nuke 1980ko hamarkadatik aurrera, ikerketa egiten hasi zirela, eta ikerketa horrek ahalbidetu zuen gaur egun konplexutasun terminoa edo hitza, noski osasunaren arloan, nahiko zehaztua egotea. Eta tresnak badaude gai hau lantzeko. Izan ere, alderatu eta partekatu ere egin daitezke hainbat arlotan eta hainbat gizartetan. Hori da nik ezagutzen dudana, baina esan bezala konplexutasunaren arloan orokorrean ez dugu zehaztapen hau. Galdetu didazu ea kontzeptualki sistemak eta erakundeak egokitzen ote diren konplexutasunera. Galdera honi erantzuteko, nik bi egile hartuko nituzke ardatz, osasunaren arlokoak dira, eta arlo soziosanitarioan lan handia egin dute, hor nahasten baita gizartearen arloa eta osasunaren arloa. Maria Jose López eta Sebastián Santa Eugenia dira, eta bi egile hauek zera esaten dute. Gure jakintzatik ulertzen dugu gizartearen arlotik konplexutasuna lantzeko bi ardatz hartu behar direla kontuan. Alde batetik pertsonan zentratutako arreta, niri apur bat, ez zait erraza egiten hau esatea, askotan esaten dugu, baina oso zaila da egia edo ideia hau gorpuztea. Eta aurrera godoaz, izan ere, pertsona hori ahaldundu egin behar dugu, arreta horri esker. Hau da, kontua ez da autonomia matea, ogia bakarrik erostera joan dadin. Ez, pertsona hori ahaldundu egin behar dugu. Hau da, agentzia matea eta horrek guztiak dakarrena.
Hori da nire iritzia eta nire esperientziak esandakoa. Hain zuzen ere, hainbat talde gidatu izan ditut eta Housing First ideia erabili genuen eta iruditzen zait ideia hau berritzailea dela. Izan ere, Housing First eredua ezarri genuenean, eredu horrek zekarren edo pertsona horri ahalduntzen eman behar geniola, ahalduntzen lagundu behar geniola, hori gorpuztu egin behar da, eta horrek apur bat gatazka egiten du, edo talka egiten du, ordura arte zuen ereduekin. Beraz, hori nahiko berritzailea, nahiko iraultzailea da. Bi egile hauek beste puntu bat aipatzen dute. Esatea, komunitatea eta lan komunitarioa ulertu behar dela gailu bat gisa, gailu horrek lortu behar duela pertsona horiek agentzia lortzea. Gunearen arabera, eskualdearen arabera edo Europako gunearen arabera, ideia hauek komunitatearena edo komunitate lanarena garatuago egon daitezke, esan bezala gune batzuetan, besteetan ezain beste, baina oraindik landu egin behar dugu gai hau. Beraz, bi egile hauek aipatutako ideia horietatik abiatuta, esango nuke sistemek gaur egun ez dutela lortu gai hauetara edo premia hauetara egokitzea, konplexutasunari erantzuna emateko. Eta leku batzuetan aurrera egiten ari gara, leku batzuetan azkarrago, beste batzuetan motelago, baina ari gara aurrera egiten. Galdetzen zenidan, zergatik da hau horrela, ez da? Begira, bada liburu eder bat, Daniel Inneraritirena da, eta aipatzen ditu demokrazia konplexuaren teoriak, okerraz banabil, uste dut 2019-2020 atera zela. Eta hor, irudi bat sortzen du, irudia oso erreala da, dena den. Esaten digu, logika 19. eta 20. mendeko logikatik atera beharko genuke, hau da, hor, logika horren arabera, norbanakoak disiplinatuak gara. Subjektu gisa, fizikan oinarritutako eredu batera egokitu behar dugu. Hau da, gizartea egitiratuta dago, logika horretan pisuak daude, administrazio bat dago kontu baterako, beste baterako, hau da, horretarako dago osasungintza sistema, beste arazo baterako dago arazo sozialerako sistema, da. Eta joan beharko genuke 21. mendeko logikara, eredu biologikora, eta horren arabera ulertu beharko genuke gizartea beste modu batean. Hor, oinarria zelula da, bere kabuz bizi den zerbait da, ADN-a darama, bakarra izango den ADN-a, norbanako horrentzat, baina zelula bakoitzean badago DNA hori, eta ulertu behar dugu gizartea horrela egituratu behar dela, hartara zelulari laguntzeko. Eta norbanakoak ez luke egokitu behar izango, etengabe, 19. eta 20. mendeko eredua duen gizarte horretara, eta bere logiketara. Da, Inneraritiren ideia hori ederra iruditzen zait, da nik uste dut oraindik ere urruti gaudela. Hau da, eredu hori oraindik ere ez dugu birmoldatu eredu berri horretara. Eta beraz, pertsonan zentratutako arreta eredu berri hori oraindik ez dugu lortu. Azkenik, inklusio sozialeko politikei buruz galdetzen zenidan, atzera bidea diren edo bultzada diren konplexutasuna duen arazonen aurrean. Eta nik hemen bi alderdi ikusten ditut, batetik. Lehen aipatu da, badago gai geoestrategiko bat, hasteko, eta hor badago beste joera berri bat, joera politiko eta sozial berri bat, eta ondorioz hor ari da murrizketa bat gertatzen, Nazio Batuen Erakundeko txostenen arabera, ODS deritzen garapen jasangarriko helburuei dagokienez hor lorpenak murrizten ari dira, murrizketa gertatzen ari dira, atzerapenak, edo atzera bide batean gaude, eta beraz, geroz eta erantzun generalistagoak emateko joera dago. Eta lehenago gaitasun espezializatuagoak eta irekiagoak lortuak genituen. Beraz, hor, atzera bide bat dago, oinarrizkora jotzeko joera, generalismora jotzeko joera, eta gainera, maila ideologikoan, maila sozialean ere joera jakin batzuk ikusten ari gara, eta beraz, prudentzia, zuhurtasuna eta negoziazioa beharrezko suertatzen zaizkigu orain, garai batean ez zirenean horren beharrezko.
beharrezkotzat jotzen baldin bazen zerbait, horren atzetik joaten ginen eta lortzen saiatzen ginen. Beraz, hor badugu zailtasun gehigarri bat. Bestalde, sistemak ditugu hor, eta egokitzeko borrokatzen dute. Hartara, konplexutasunari erantzun bat emateko, eta hor sortzen dituzte dinamikak eta proiektuak. Aurre erantz begiratzen dute, baina aldi berean, oinarrian sistema bat dute, eta sistema horren eginkizuna da, azken batean, politika horiek inklusio sozialeko politikak, herri administrazioak bultzatzen dituzten politikak, helburutza dute bermatzaile izatea. Gauza jakin batzuk bermatu behar dituzte, arauetan jasotzen diren gauza hori guztiak. Eta ulertzen da hori eskatzen digula gizarteak. Bermatzaile izateko, erantzuteko gaitasuna izan behar dugu, idatzita dugun horren aurrean. Eta etengabeko aldaketaren testu inguru honetan, begiratu behar dugu etengabe nola gokitu gauza konplexu hauen aurrean, eta beraz hor tensioa sortzen da. Politika sozialak saiatzen dira bere maniobra espazioa bilatzen etorkizunera begiratu ahal izateko, eta elkar eragina dute, lan egin behar dute hirugarren sektorearekin, eta hirugarren sektorea bihurtzen da aitzindari. Hortik sortzen dira erantzuna konplexutasunaren aurrean, politika sozialetan, administrazioetan bertan ari dira sortzen proiektuak, moduluak bultzatzen ari dira, hartara erantzun bat sortzeko konplexutasunaren aurrean, baina iruditzen zait oso egoera deserosoan daudela, eta egoera zailean, eta hor lan egiten ari da, aurrerapenak lortzen ari dira, baina egoera berez da konplexua. Eskerrik asko, oso ongi, Melania. Robert Castell erreferentzia garbi bat da, inklusioaz ari garenean, eta zuk landu duzu. Melania da doktore politiko eta soziologian doktorea, eta esan zidan, aipagarria zela, bere nazioarteko ikerkuntzaren ibilbide hori, dena den euskal erregaia duela aipatu beharko genuke hemen, ez da? Bai, ez dut esaten Eusko Jaurlaritzagatik, baizik eta esan didalako, hori aipatzeko. Bai, benetan izugarrizko argia ematen digu pertsona honek, bai. Bai, gonbidapena jaso nuenean lehen pentsamendua izan zen. Bat, aurkitzen ditugun politika inklusiboko trampetako bat da politika perfilatuak direla. Hau da, kolektiboak identifikatuak daude. Ezintasuna duten pertsonak dira, etxerik gabeko pertsonak dira, pobrezia egoeran dauden pertsonak, eta Robert Castell Foucaulten jarraitzaile da, eta eredu juridiko politikoari egiten dio kritika, boterea duten, hau da, erakunde horien ereduari egiten dio kritika, beraz, boterea nola baliatzen den diziplinen bitartez, sozializazio mekanismoetan, eskola, familiak, nola erabiltzen den boterea. Eta biztanlegoa erregulatzeko beste mekanismoetan ere bai, adibidez txertatze planak, ikusten ditugu besteak beste Osakidetzan, eta zer nolako politikak, espektru zabaleko politikak aplikatzen zaizkion biztanlegoari oro har. Eta horiek bultzatzen dituzte, edo horiek txertatzen dira pertsonen bizi ibilbideetan eta proiektuetan. Eta hor, Foucaultek ikusten zuen eskuhartze publikoa dominazio elementu gisa. Eta hor, Castellek zer ikusten du? Ikusten duena da dimensio konstruktiboak direla, subjektibotasuna ahalbidetzen dutenak politika publikoetan. Eta zentzu horretan, hor badu kontzeptu bat, desafiliazioaren kontzeptua. Zer da hori? Erregulazio multzo bat da, erregulazio multzo horren bitartez, egonkortzen da eta ahalbidetzen da bizitza soziala. Oso ongi ikertu zuen. Pertsonak aztertu zituen Judith Butler baino lehenago aztertu zuen zaurgarritasunaren kontzeptua, eta aztertu zuen pertsona jakin batzuk prozesu bat zerkatzen dutela eta horren bitartez erregulazio horiekiko lotura galtzen dutela. Egonkorren desegonkortze prozesua deitzen zion horri. Egoerak ez dira estankoak, gizarte bazterkeria,
etxe gabe egotea, egoera horietan poliki-poliki pertsonak lotura galtzen dute gizarte integrazioko mekanismoengandik urrundu egiten dira. Eta Robert Castellek zer gehiago esaten zigun, oso ongi azaltzen zuen gainera. Kontzeptu zabala ditugunean, kontzeptu handiak, adibidez gizarte esklusioa, arrisku bat dago. Ideologikoak baino ez diren tresna bilakatzeko arriskua dute. Hau da, batzuetan dira eranskin espiritual bat, edo horrelako zerbait bihurtzen zaizkigu. Hau da, hor estatuko jardueren osagai bihurtzen dira. Zer esan nahi du honek? Batzuetan erabiltzen dira, adibidez justifikatzeko erakundek egiten dutena. Besterik gabe, irudi bat emateko hiritargoari, irudi zuzen bat transmititzeko, baina ez da benetan kontuan hartzen kolektiboen eta pertsonen beharrak zein diren. Eta politikan, bizitza sozialean ezin da ezer egin ideologikoa ez dena, ezin dugu ideologiatik atera. Eta ideologia egoeran ez dagoela esaten duenak gezurra esaten du. Nik adibidez, ezintasunaren aldeko ideologia bat eraikitzen jardun naiz azken urteotan eta horretan hasi nintzen eta horretan dihardut. Beraz, nola lortu? Diskurtso horiek lortzea aldaketak egon daitezela pertsonen bizitzetan. Robert Castellek esaten zigun, badaude fenomeno batzuk, ezagutzeko modukoak direnak, adibidez. Gertatzen zaigun, hitz handi horiekin, ez da, alde batetik, heterogeneoegiak dira, hau da, barne hartzen dituzte adibidez, gauza estrukturalak, diru sarrerekin lotutako elementuak, eta inklusioaz ari garenean, adibidez ari gara diru sarrerak bermatzeko errentaz, neurri urbanistiko ez, beraz oso elementu heterogeneak sartzen dira hor. Eta beraz hor arrisku badugu, kategoria horietan fokua galdu dezakegu, eta orduan ez dira baliagarriak izango maila analitiko batean, eta ez digute balioko soluzionatu nahi ditugun egoera horiek hobeto ulertzen. Zein da arazoa? Osagai espiritual gisa funtzionatzen baldin badute, edo kategoria estanko gisa, orduan arriskua dute bihurtzeko lehen aipatzen zen hori, ez da? Intersekzionalitateaz esaten zena. Hau da, adibidez, pertsona bat, emakumea da, ezintasuna du, migratzailea da, euskaliztuna, elebakarra, eta hori aipatzen dugu batzen den zerbait balitz bezala, eransten diren elementuak balira bezala. Eta solapatu egiten dira, gainjarri egiten dira, hau gauza hauek kualitatiboak dira, ez bakarrik aditiboak. Eta beraz, hor badugu eztabaida bat adibidez feminismoaren gainean, sex positive feminismoan, Nuria da bamesten duen horretan adibidez feminismo ilustratuenean. Horratzean duguna zer da? Hor kontzepzio jakin bat dago, batzuk esentzialistagoak dira beste batzuk, baino esaten digute ez, emakumeen kasuan, noski, emakumeek etxeko lanen birbanaketarako arazoak dituzte, sexu jazarpena nozitzen dute, eta nik esaten diet, izugarrizko eztabaidak izaten ditugu, esaten diet, ezintasun handia duen emakume bat instituzionalizatua dagoenean, ez du birbanatzea arazo hori, etxeko lanen birbanatzea arazoa. Horrek ez du esan nahi, jasaten dituen, ingurune horretan jasaten dituen indarkeriak ez direnik patriarkalizatuak. Baina feminismoaren kontzepzio jakin batzuetan hori ez da jasotzen, ez da agertzen. Izan ere, esentzializatutako emakumearen kontzeptu bat dute, begirada maskulino batetik sortua dena. Beste adibide bat. Laneko integrazioari buruz ari garenean, ezintasuna duten pertsonez ari garenean, hor esaten zaigu, kupo bete behar dugu, horren beste langile ditugu, horren beste langile sartu behar ditugu, ezintasuna dutenak. Askotan, hori egiten da, kontratatzen dira pertsona horiek, eta indarrean dagoen legedia betetzen da, bai, baina askotan, inklusio hori nominala baino ez da. Hau da, kupoa betetzeko bakarrik sartzen dituzte. Eta psikologo sozial norteamerikarrek tokenismo deitzen diote horri. Tokena da fitxa bat,
garraio publiko batzuetan sartzen dena estatu batuetan, eta orduan hori da egin dezakegun gutxiena pixkat kolektibo hauen alde esperientzia betetzeko. Eta hori da adibidez ikusten duguna enplegu zentro espezial berezietan. Jende ugari ikusten dugu ezer egiten ez dutela, eta ostera, sailburu datorrenean adibidez, argazki bat ateratzen zaie, kolektibo horrekin eta sailburuarekin, ez da, dira, zer esan nahi du horrek? Hori, erregulazioetan sartu behar dugula. Erregulazioetan sartu behar dugu. Kontua ez da lehen esaten genuena, ze kontzeptuak askotan ideologikoak bakarrik dira. Kontu handiz ibili behar dugu, ez daitezela kontzeptu hauek osagai huts bihurtu. Lortu behar duguna da, ze izan ere atzean duguna da, pertsona batzuk gizartean ez baleude bezala jokatzea, eta hori ez da horrela. Nik adibidez Paco Guzmán kideak esaten zidan. Paco Guzmán da pertsona tetraplegiko bat, eta Paco Guzmáni buruz hitz egiten dute, kanpoko espazioan bizi den estralurtar bat balitz bezala. Paco Guzmán da Leganesko bikote baten semea. Langile klasekoak ziren. Eta beren baldintzetan semeak izateagatik espazio sozial batzuetatik kanpo gelditzen joan zen. Eta etxerik gabeko pertsonak behar dutena da erregulazioetan parte hartzeko mekanismoak. Horixe da behar dutena. Garbine Delgado gizarte zerbitzu publikoetan lan egiten du, Gipuzkoako Foru Aldundian, ateleko burua da, gizarte eta indarkeria matxistaren arloan. Psikologoa eta gizarte hezizailea da, eta Garbine, gizarte ertze prozesua konplejoak dira ikusten ari garen ez, ezta? Eta zeintzuk dira, zuk dakizunez, edo zuk egiten duzunez, zeintzuk dira konplexutasun erantzuteko zure administrazioan abian jarri dituzuen kudeak eta espazio eta erramintak da. Ikusten ari garen komplexitate honeri aurre egiteko Foru Aldundiak zure ezagutzen edo egiten duzun lanean zer egiten da aurre? Bai, lehen eta behin eskerrik asko gure lana aurkezteko Aldundian egiten dugun lana aurkezteko eman diguzuen aukeragatik. Entzuten da? Bai. Esan bezala nik ez dut eredu teorikoaz hitz egingo, eredu teorikoa gure bigarren elkarrekin planean dago, eta bertan kontsulta dezakezue, eta bai zentratuko naiz eredu teoriko horretan dagoeneko bazterkeria egoeran dauden pertsonengan, baina bazterkeria konplexua esango nuke, bai? Gaur ona konplexutasunak ekarri gaituelako. Aurkeztuko ditut hiruzpalau tresna, Fernando, zuk moztu, nik hitz egingo dut daukadan denbora, zuk moztu, nire ikuspuntu kualitatibo eta kuantitatibo batetik, eraginkorrena denetik, eraginkortasunagian gutxiago erakutsi duena orain arte. Hasiko naz, CEFAC lantaldearekin. CEFAC da lantalde bat bere siglak gaztelaniatik datoz, baina dira gizarte hezitzaile lantaldeak, eskualdeka ditugu desplegatuta, 8 lantalde ditugu lurralde osoan, eta Melaniak esaten zuen profilka, profilka erantzuten dugu, 3 profil hartatzen ditu CEFACak. Lehengo profila da, kale egoeran, oinarrizko gizarte zerbitzuetara hurbildu ezinik, eta oinarrizko gizarte zerbitzuek detektatzen dituzten kasu horiek. Ja hor ikusten duzue, konplexitasun maila handia daukatela zergatik, ohiko prozeduretatik ez direlako gugana heltzen. Bigarren profila da, Aldundian dagoeneko baloratuak dauden kasuak eta itxaron zerrendan ditugunak, orduan jarraipen bat emateko adibidez, dagoeneko ezarrita ditugun helburu batzuk lantzen hasteko, CEFAC aktibatzen dugu, edo aktibatu dezakegu. Hirugarren profila da, lantaldeak berak detektatzen dituen kasuak. Eurek kalean lan egiten dutenez, agian beste pertsona batekin lanean dabiltzatela, edo kaletik dabiltzatela, detektatzen dituzten kasuak, oinarrizko gizarte zerbitzuei abisatzen diete, eta ikusten dugu zer nolako lana egin daiteken.
Zer ematen digu Zefakak? Orain arte, lantalderik zaharrena esango nuke, piloto martxan jarri zanaia, kasi 4 urte daramazki. Adibidez, itinerario edo politenean, gizarte zerbitzuetara heltzen ez zen kasu hori detektatu, binkulatzen hasi, momentua danean, pertsona horrentzako momentua danean, oinarrizko gizarte zerbitzuetako lankideak dagoeneko kasuaz badakienez, deitu eta joan gaitezke oraintxe bertan, da oraintxe bertan hitzordua eman, oinarrizko gizarte zerbitzuetatik pertsona ezagutu, agian balorazioa egin, itbez balorazioa, esklusio balorazioa eskatu, eta bigarren mailako baliabide batetara heltzeraino. Hori izango litzateke ibilbiderik politena. Bidean, kasuak alde egiten digute, inkluso Zefakekin kasu batzuk esaten digute ez zaitez hurbildu, kasurik gutxienak dira, baina bai egoten dira ere, eta onartu behar dugu. Edo kasu batzutan ere, Zefakak ematen digu zerbait da malgutasuna, eta konplexutasunari erantzuteko malgutasun hori behar dugu. Orduan, ez naiz oraingoz adibietan eroriko, gero beharrezkoa bada komentatu ditzakegu, baina momentu egokian hor egotea ahalbidetzen du Zefakak. Zefaka zorrozkanpoko zerbitzu bat da, eta behartzen gaitu elkarlanera. Aipatu duten bezala, konplexutasunak hori eskatzen du, ez da gure kaxoietatik edo gure apaletatik irtetzea. Eta izaterakoan programa bat elkarbanatua dena, oinarrizko gizarte zerbitzuekin, bai edo bai elkarrekin lan egiten dugu. Zefakari lotua, bigarren erraminta bat, kasu konplexuen maila da. Horrela ditu diogu. Eta hau ez da inolako programa ez ezer, da eskualdeka oinarrizko gizarte zerbitzuek eta aldundiak nahi dugulako eta beharrezkoa ikusten dugulako egiten ditugun bilera periodikoak. Bilera horietan kasuak ekartzen ditugu. Kasuak zeinak ez dakizkigu nola hurbildu kasuetara. Eta donok batera pentsatzen dugu. Horretan Zefakak asko laguntzen digu, ze batzutan esaten dugu agian, Zefak hurbildu daiteke, agian Zefak momentu baten egon daiteke. Eta bai ikusten duguna hor hankamotz geratzen garela, osasun mentala egotea beharrezkoa litzatekelako. Oraingoz ez dugu lortu, eskatzen gabiltza, baina ikusten dugu kasu konplexu gehienak osasun mentaleko egoera ez hartatuak ere badituztela, eta gizarte zerbitzuetatik apurtxubet hankamotz geratzen garela, askotan Zefakari adibidez, edo oinarrizko gizarte zerbitzuei, edo aldundiari berari, egoera horrek sostengatzea tokatzen zaigula. 5 eskualdetan daukagu ezarria, periodizitatea guk aukeratzen dugu, adibidez, Oarsoaldean hilete erdira biltzen gara, Debagoienan biltzen gara, Debabarrenan parkatu, 2 hiletara, eta nik nabarmenduko nuke erraminta edo espazionetatik bilera tartean telefono altxatu behar dugunean, askoz ere hobeto doala elkarlana, ez da? Dagoeneko ezagutzen gara, elkarri ikusten dugu eta badakigu zein dan bakoitzaren joera. Hirugarren erraminta bat, Errondo gure etxea, zentroa da, San Juan de Dios ospitalearen atzekaldean dago, eta baditu hainbeste plaza, egoitza plazak ditu, gabeko plazak, emakumeen unitate bat, baina Errondotik nik nabarmenduko nukena da eguneko zentroan ditugun plaza komunitarioak. Ohiko eguneko zentro bat daukagu, profil kronifikatu, multikontingente eta nahi dozuen guztirako, baina ezke gainera plus plaza batzuk ditugu, eta plaza horiek ez dute prozesu guztiaren beharra, hau da, Euskal Gizarte Zerbitzuen sistemak ezartzen duen prozesu guztiaren beharra joateko. Pertsona batek konsigna behar duela egun batean, pertsona batek jan nahi duela, dutxatu nahi duela, hurbil daiteke, plaza komunitario horietara eta erabilpena egin. Lortu dugu horrela, bestela
engantzatu ezin genituen kasuak engantzatzea, bai? Astea joaten errondora egun bat, hurrengo astean 2 egun. Hurrengoan, bertan geratzen da siesta botatzera. Eta agian 3 hilabetetara, eta zuk ez duzu nahi egoera hau eskubide bat bihurtzea zuretzako, eta horrela, elkarlanean, errondo, aldundi, oinarrizko gizarte zerbitzuak, kasuak, bidea egiten hastea, esango nuke, ezta, prozesu bat egiten hastea. Zarautzekin, Zarauzko udalarekin, daukagu proiektu bat, non bai etxebizitzak, bai gaueko zentro bat, udal eskumena dana, eta bai eguneko zentro bat elkarrekin artikulatuak ditugun. Eta hor ere, elkarlanerako parada ezin hobea da, ezta? Nik ondorioztatuko nuke elkarren partekatutako programak izaterakoan, bai edo bai, elkarrekin lan egin behar dugula. Horrek behartzen gaitula, ezta? Elkarrekin lan egitera. Eta Zarautzen adibidez, Emaus Fundazioaren eskutik, eta euren jabegoa da, horregatik ezin dut, baina hasiera batean hastapenetan gu ere egon ginen, screening erraminta bat garatu dugu, ezagunak zaizkigun kasuak, agian bare bat esaten dioguna, ezta? Inklusioko balorazio sakon bat egitea beharrezkoa ez dena, badakiguna esklusioan dagoena, bazterkerian dagoena, eta etengabe sartu eta irtenak egiten dituena sisteman, barriz arrantzatzeko 15 iteneko screen bat egin dugu, babesgabetasuna neurtzeko, eta irizpide tekniko hori zeuzelan objektibatzeko. Eta hori izango litzateke beste tresna bat, gu Aldundi barruan erabiltzen hasi garena horretarako, errepezkatzeko, kasuak errepezkatzeko. Eta Fernando ja begia egin dit, azkenengo erraminta laburra. Aldundi barruan, zerbitzuen arteko mai soziosanitario bat, umeen zerbitzutik datozen kasuak, 16 urterekin esaten dutena, 18rekin laguntzak behar izaten jarraituko du, eta helduen sistemari begiratzen digute, desgaitasuna, menpekotasuna, inklusioa, laguntza neurriak, eta biltzen gara 2 urte aurretik lantzen hasteko zein izango litzateken ibilbiderik eta egokiena. Mila esker. Antes de darle la palabra a Mikel Ángel. Mikel Angeli, hitza eman aurretik, esango dizuet, Mikel Angelek hitz egin ondoren, 3 aholku eskatuko dizkizuet, publikotik. Aurreikusi gabeko pertsonak dira, beraz, nahi duzuenak esan dezakezu, 3 reakzio. Bigarren interbentzioan, hemen mailan ditugun pertsona hauek, pixkat horri erantzun ahal izateko. Laurdenetan bukatzeko asmoa genuen, pixkat atzeratuko gara. Beraz, pentsatu nork hitz egingo duzuen, 3 pertsonak, publikotik. Beraz, hasi zaitezte pentsatzen. Erreakzioak, zalantzak, labur, kritikak, galderak. Bigarren interbentzioan, askoz ez egokituago izan dadin, gaira egokitu dadin. Mikel Ángel Manzano, bera da berrikuntza zerbitzu sozialen arduraduna, Bartzelonako foru diputazioan. Hango diputazioa ez da forala, baina badu indarra. Gauza ugari egiten dituzten, nik asko egin du lan haiekin. Beraz, ibilbide luzea indartsua egin du, politika inklusiboetako eraldatze estrategikoen alorrean. Mikel Ángel, zure ibilbidea, zure begirada oso intersekzionala da, askotan erreproduzitzen ditugu desberdintasun gabeziak, despersonalizazioa. Hitz egingo diguzu hortaz? Eskerrik asko, Fernando. Nik zuri ere eskerrak, gonbidapenagatik, noski, jardunaldi hauetan parte hartzeko aukera emateagatik. Galdera deserosoa egin didazu, Hau da, hor ertzak bilatu beharko ditut, zalantza jarri beharko ditut, praktikak eta politikak
gure diskurtsuan segurutzat ematen direnak sakontzen baldin baditugu, hor aurkituko ditugu haustura bat edo beste, eta zaila egiten zaite hemen foro honetan hau egitea herri honetan zuzen ere, izan ere, aipatuko dituan gauza batzuk ez dira oso bidezko hemen esatea, izan ere hemen ibilbide bat egina duzue, eta behar bada, esango didazue, hau guri ez dagokigu, hau gainditu dugu, ez da? Baina tira, aipatzeko kontuak dira, gogoetak dira, oro har, eta estatuan behintzat asko kostatzen da, gauza gainditzea. Nik arazo bat dut, intersekzionalitateari buruz hitz egiten didatenean, politika publiko bati buruz ari gara, esaten didate. Programa honi begirada intersekzional bat emango digu. Eta ni hor, izerdietan jartzen naiz, hori entzun da. Izan ere, harkatuko nauzu, baina simplismo provokatzaile bat egingo dut. Programa bat, politika bat aztertzen ditugunean, hautematen dugu, begiratu, hobeatzen dugu, diagnostikatu, zer nolako indarkeriak, berdintasun ezak, geurutzatzen diren, intersekzionalak direnak, gainera programa honetan, kasuetan, baditugu genero indarkeriak, adinaren indarkeriak oso detektatu ditugu alorrak dira. Indarkeria horietako askok badute sorburu estruktural bat, badute berdintasun ezaren sorburu estruktural bat gizartean, gizartea dago oinarrituta printzipio eta balio jakin batzuetan, eta botere ekonomikoek, botere sozialek bilatzen dute berdintasun eza bere horretan mantentzea, beraz hori hortxe dugu. Beraz ikusten dugu batzuek berdintasun ezari eustean nahi dutela, eta nahi dute politika sozialak berdintasun eza horretan kokatuta gotea. Eta gure programak sortzen ditugu, eta tirita jartzen diogu odoluste horri. Buena intención. Noski, asmo honez egiten dugu, esfortzu handiz, eta erabat inplikatzen gara. Baina, egoera aztertzen baduzu, ikusten duzu bai, zerbait lortu dugu, eta ez dut adibide gehiegi jarri nahi. Adibidez, sarrerak bermatzeko errenta, ez da? Hau derrigorrezkoa da, moralki derrigorrez egin behar dugu, baina datuak ikusten dituzunean, normalean ikusten da ez direla hain indartsuak. Egun toki batzutan gutxiago, beste batzutan gehiago. Eta lan merkatuan adibidez, politika aktiboak egiten ditugunean, eta politika indartsuak egin ditugunean, noski lan merkatuak gogorarazten digu, bertako desberdintasuna naturalki datorrela lan merkatuan, beraz, baliteke enplegagarritasun handia izatea, eta langabezia tasak ere baxuak izatea, baina lan prekarioa dugu, eta hori ez da gakoa. Beraz, bai, aipatu dugu, intersekzionalitatea, irudi hori ez da, gure tiritatxoa jarritu dugu, alditugunak behintzat, baina gero bigarren jauzi mortal bat egiten dugu, ez da? Eta politika hauetan, askotan, meritokrazia ezkutua agertzen da, ez da? Tirita jarri ditu, eta kasu honetan Euskadin, bai, eskubide bikoitza duzu, ez da? Ongizaterako eskubide hauek, ekonomikoak, lanekoak edo. Eta bestalde, politika hauetan zuri lagun egitekoa. Eta gauratu nahi dut, estatuan ez dela hala. Salbuespena dela hemen. Baina politika horiek azkenean beren baitan gordatzen dute pertsonak bere merezimendu hori frogatzeko beharra. Hau da, gaitasun hori, ez da? Gai dela edo merezi duela politika hauek jasotzea. Politikoki eman behar ditugu, baina beraiek probatu behar dute beren buruak merezi duela hori. Eta hori da gure inklusio politiken alde tekniko bat. Eta, bueno, Gazteliek ere aipatzen du, ezta? Azkenean, arazo kolektiboa, arazo soziala, arazo politikoa, hau da, politikoki landu ezin dugun egitura arazo bat, individualizatu egiten dugu. Da, zuk izan behar duzu gai, egoera honetan aurrera egiteko, eta egoera honi aurre egiteko. Egoera hau individuala da, zuretzat, eta horrela nahi duzu egoera honetan. Eta, bueno, hemen ikusi dugu ze alde zer jauzi dagoen posible denaren artean eta herritarrari eskatzen diogunearen artean. Baina niri dutzen zait, herritarrai gitiki eskatzen digula. Agian hemen apur bat pasatu egingo naiz eta sentitzen dut ala bada. Funtsean ez da gara
inozo baliagarriak edo, sistema honi baliabide ematen diogu edo aukera ematen diogu desoreka horiek mantentzeko. Pobre horiek, mantentzen baditugu okupatuta, bere aurrerapenean, ez dugu zalantzan jarriko zerk sortzen dituen desberdintasun hauek. Eta honek zalantzan jartzen du jarraian datorren guztia. Jarraian dagoen zati garrantzitsu bat zera da. Nola egin inklusio politikak, eta Melaniak ere aipatu du, ezta? Politika horiek beren baitan, azken finean, barkatu horrela esateagatik, baina gure borondatez, bazterkeria egiten duten elementuak sartzen ditugu. Zergatik, politika hauek tiritak direnez, tiritarekin ez dezakizun zaurira egokitu behar da tirita, arrazoi askogatik. Adibidez, aurrekontuak diren bezalakoak direlako, eta beste arazo bat, beste kontu bat oso handia izan ere, lehendakari ordeak aipatu du. Adibidez, gehiegi egiten badugu, politika hauek ez dira eraginkorrak izango gizarteari dagokionez. Batzuetan, ez gaude guztiok egoera horretan, ez da? Politika horiek, egiturazko egoera hauek garaitzea. Guztiok ez gaude talde berean, hori nortu behar dugu. Eta politikak sortzen ditugunean, apur bat, frenatu edo barazatu egite dugu gure burua. Aurrekontua bete behar dugu, baina kontuan izan behar dugu, baztertutako pertsona batzuk ez ditugula sozialki legitimatzen. Sararekin aurrekoan aipatu nuen, zuek, erregularizatu gabeko egoeran dauden pertsonak hartzen dituzula, baina hau estatuan ez da gertatzen, hau ezinezkoa da estatu mailan egitea. Ezinezkoa. Beraz, politikak sortzen ari gara, politika horiek beren baitan bazterkeria elementuak dituzte, eta horrela bermatzen dute, kudeak eta publikoko langile garen maila, aurrekontuak errespetatuko ditugula, eta ez direla etorriko Ayuso edo Abascal edo dena delakoak gure politika ez legitimatzeko. Beste gai batek ere kezkatzen hau. Aipatu duzu edo aipatu dute. Ibilbidea aipatzen dugunean, niri oso ondo ibiltzen zait ibilbidea izatea, baina ez dakit ibilbidea gure kontzeptua den edo benetan herritarrei errazten dien bizitza hori, ezta? Eta, hori da apur bat Fernandok niri egindako galderaren puntu garrantzitsuenak, ezta? Apur bat bereizita gaude, eta azken finean guri esfortzua eskatzen digu, ezta? Sektoren arteko integrazio egiteak eta bar. Baina azkenean bizitza erraztu behar diogu herritarrari. Eta honek ez dio errazten, ez soilik bazterkeria politikei dagokienez, baita zainketako politikei dagokienez. Baina, noski, zerbitzuak bereizita baldin badaude, zuk frogatu behar duzu merezi duzula laguntza hori, eta aldi berean gainditu behar badituzu programa hauen baitan dauden oztopo guztiak, noski ezinezkoa da. Adibidea jarriko dut, askotan esan dudalako, gutxieneko soldata, ez da? Egia da, estatu mailan horrelako bat badagoela, baina Euskadikoa da onena. Egia da, estatu mailan lorpen handia dela, ez genuelako gari batean, orain badugu. Eta garrizkutsua litzateke kudeak eta programa horretan, apur bat lurra era bortitzen, hortzea, ez da? Eta noski, esan bezala, sarbidetara sartzea ez da erraza, eta konplexua da. Beste pare gauzan ditu, baina denbora ez xautzeko, esaniko nuke nire ikuspuntutik 3 puntu daudela. Gai izan behar dugu egiturazko politiketan pentsatzeko, aldaketa sortzeko, ez da sistema aldatzeko, eta ez hainbeste programetan. Izan ere, programa horiek, apur bat, berbanatze ikuspuntuan banatzen dira, ez da, eta meritokrazia dute oinarri. Pentsatzen dute, pertsonek estandar batzuk lortu behar dituztela, eta horrela sartuko direla gizartean. Beraz, politika fiskalera aipatu da, baina hobeto da fiskala. Hau da,
zerga ugari, asgaitezen puntu horretatik. Bigarren gai bat ere badago. Ez dezagun pixua jarri, inklusioa bilatzen duen pertsona horrengan, hau da, meritokraziaren auzia, ez da, diseina dezagun programa bat, baldintzarik gabe, mota askotakoak, eta hartara pertsona horren egoerak hobera egingo du. Baina sentitzen dut, baina hemen barne arazoa dugu. Gure programa asko ez dute konfiantza hori sortzen. Hau da, baldintzarik gabeko programa bat sortzeak, mesfidantza sortzen du diseinatzaile horrengan. Beraz, konfiantza behar dugu, konfiantza herritarrengan. Ziurrenik, askoz errazagoa izango da, hain zuzen ere, konfiantza jartzea, eta ez mesfidati egotea eta gero beste tresna batzuk jarri behar izatea. Eta ondoren, ziurrenik, tabu bat hautsi behar dugu. Herritarra da bere inklusioa, bere gizarteratzea lor dezaken indar hori duena. Eta onartu behar dugu oso zaila dela, pertsonak aldaketa hori egitea, ez badu gaitasun erabateko hori aldaketa nahi izateko. Hemen faktore asko daude noski. Niri, asko gustatzen zaizkit, zenbait teoria, hau da, askotan zaila dela, arrazoimenez edo erabaki batzuk hartzea egoeratik izateko. Baina, ekintzagatik abiatuta, benetan kontuan hartuta herritarren gaitasun hori, hemen hainbeste pentsatu beharrean zer ibilbide egin behar dugun, izan ere tresna gisa balio dute, baina panazea ez hainbeste. Beraz, nik uste dut tresna horiek nahi zuzen ere lagun egitea dela. Hau da, bere ondoan egon behar dugu, egoera hauei aurre egiteko. Izan ere askotan, ezinezkoa da zenbait oztopo gainditzea, beraz, lagun egin behar dugu. Venga, tres valientes. Haupa, badaude hor hiru pertsona ausart, iruzkinak edo galderak egiteko. Bestela, beste modu batera animatuko zaituztet, Bai, hor esku bat ikusi dut. Mikrofonara emango dizugu, bai. Nik bi galdera labur planteatu nahi nituzke, edo inork erantzuteko, izan ere gai hauek atera dira, baina gian gustatuko litzaike apur bat gehiago sakontzea. Alde batetik, Miguel Angelek aipatu du konplexutasuna. Zenbateko akarpana egiten du konplexutasunak eta zenbat kentzen du, ezta? Hau da, guk dugun konpetentzia instituzional edo eskumeneko konplexutasun horrek, ezta? Agian prozesu horietan, gizarteratze prozesu horietan, galera batera egiten du. Eta bestalde, egia da, nahiko izaera burokratikoarekin ematen direla zerbitzu hauek, Garbinek aipatu ditu balorazio horiek, ezta? Egoera ebaluatzeko tresnak. Hau da, prozesu konplexu bat gainditu behar da, zerbitzu bat jasotzeko. Eta horrek, zer nolako eragina izan dezake sistemarengan, ez? Apur bat gustatuko litzaidake, sistemaren konplexutasun hori buruzko gogoeta egitea, ezta? Zer eragin duen konplexutasuna lantzeari dagokionez, edo zeini, lauroi, eta bestalde ere aipatu da komunitatearen papera. Izan ere, beti egon da mahai gainean, baina gero eta gehiago aipatzen dugu komunitatean integratzeko ideiari buruz. Ez dakit nork aipatzen duen ideia hau, baina esaten da nola egongo da erantzuna komunitatea baldin bada arazoa. Beraz, zein puntutara arte gaur egun komunitateak du paper hori, adibidez, Donostian komunitate hori aktibatu egin da, pertsonen arretarako zerbitzuen kontra, eta zer puntutara arte edo zer baldintzetan egin dezakegu komunitatea baliabide eta konponbidea izatea, gizarteratze edo gizarte bazterkeria ekiditeko. Zer puntutara arte lortu dezakegu benetan, inozoak izan gabe, komunitatearekin kontatzea edo komunitatea gure alde izatea. Animatzen da. Estíbaliz, parece que está levantando la mano.
Uste dut Estibalizek altxatu duela eskua, lanbidekoen fila horretan. ¿No? Vamos a darles un poquito de tiempo porque es... Denbora apur bat emango diegu, laguntza behar dutelako. Uste dut, ia esan duela galderaren bat. Haupa, Ander, animo. Zuregatik egingo dut, Fernando. Apur bat gehiago sakontzeko, Joan, zuk aipatu duzu, ez dakit apur bat gehiago sakon dezakezun, profilak uzteko ideia hori, ez da, izan ere, hamarkada askotan izan dugu ideia hori, ez dakit apur bat sakontza ezun ideia horretan. Bestalde, Melaniak aipatu du, bueno, ez dut uste intersekzionalitatearen kritika denik, baina bai apur bat ez ulertzea, bueno, gehitzen duen logika bezala, baizik eta biderkatzailea, ez da. Hori da, gehitzeaz gain, kalitateari dagokionez ere bat egiteko. Bai, gustatuko litzaidak ideia hori apur bat garatzea. Eta Miguel Angeli gustatuko litzaidak eskatzea apur bat aipatu duen ideia hori buruz. Hau da, ez dugu pertsona disiplinatu nahi, hau da, erabat abandonatuko lituzken baldintzak ezartzea, esku hartzerako, edo horren arabera ea baliagarri izan daiteken. A ver, de Alokabide, ¿alguien por ahí? Tira ba, minutu terdi duzue bakoitzak. Bai, nik lehengo gai hartuko dut, Joseba galdetu duena, sistema hori kaxatan banatuta daukagula eta oso burokratikoa dela. Bai, guztiz ados. Hor, gizarte zerbitzuetan oso presente daukagun zerbait ere justizia soziala da, ezta? Eta, klaro, ulertzen dugu jartzen diren irizpide eta neurri guztiak ere justizia hori bermatzera doala. Noiz salta dezakegu hori beste batzuei kalte egin gabe. Lehen kafean komentatzen geuden, ez da, adibidez, nik lan egiten dudan beste arloa da indarkeria matxista, eta indarkeria matxistan ez daukagu ez da erramintarik ere gizarte zerbitzuetan akreditazio bat emateko, ez da. Egiten dugu apurtxu bat bakoitzaren irizpide teknikoaren arabera, eta hor oso babesgabe sentitzen gara ere bertan lan egiten dugunak. Orduan, nik uste dut aldundian gutxienez, konplexutasunari ekin genionean, burokrazia hori apurtzeko eta banaketa hori, kasatan banaketa hori apurtzeko ideiarekin egin zen, baina, klaro, bueltatzen bagara gure eredura oso kasu zehatzetan, ez da? Oraingoz ez daukagu erraminta bat esateko kasu hauetan ez, erraminta bat ezarriko bagenu barriro burokratizatuko genuke, orduan hor dago apurtxu bat, elkarlan horretan erabakitzen dugula zen kasutan irizpideak salto ditzakegun parkatu. Melania. Bueno, pues... Azteko, gustatuko litzaidake Anderrek niri aipatu dean hori lantzea. Nik esan nahi nuena da, eta apur bat Sara Bilgek esaten duen kontua da, izan ere, kontu hau ez da soilik gehitzen diren kategoriak, ez da, pobrezia, generoa, eta abar. Horretaz gain, kategoria horiek gehitzeaz gain, haien artean bat egiten dute gune batzuetan. Izan ere, baliteke ezaugarri batzuek zu deskalifikatzea eta kontuan hartzea kategoria jakin bat. Adibidez, aipatutako gai hori ez da emakumea zen eta desgaitasunen bat zuen. Kasu honetan, agian playboy emakume bat baldin bazara, uler daiteke, sexu jazarpena egitean horbaitek zuri, baina zer gertatzen da emakume zaharra baldin bada. Hain zuzen ere, genero indarkeriaren biktima izan daiteke berdin-berdin. Baina, bi kategoria horiek solapatzeak badirudi batak bestea deskalifikatu egiten duela. Gai gehiago, Mikel Angel, ados. Bai, Joseba. Bi idea, ez da? Sistema guztiak
indartsuak izango balira premia horiek bermatzeko, agian konplexutasuna ez da inbesterako izango. Nik uste dut beharrezkoa dela sistema batek, bermatu ahal izatea eta apur bat egoera konplexu hori bermatzea, eta hori zaila izango da, ezta sistema bermatzaile bat izatea, horretarako tresnak behar dira, tresna sendoak, irmoak. Melaniak esan bezala, interakzio edo elkarreragin hori ulertzeko, ez? Premia asko daudelako. Batzuetan baliteke premia horiek kenketa sortzea eta noski eragiketa zaila da, baina lortu behar dugu. Eta Ander, noski egia da esperientzia gutxi izan dudala gizarte zerbitzuetan, baina nik adera bera egiten dut beti norbaitek frogatzen badit baldintza horiek balio dutela, ados, baina oraindik ez dut hori ikusi. Aurre iritzi asko daude, baina ez dute frogatzen baldintzek balio dutenik edo ez. Beraz, programa batzu daude, ez da, egin dezagun esperimentu indartsu bat, sendo bat, ikusteko ea balio duten edo ez. Eta ikusten dudanean, orduan onartuko dut. Nik apur bat, kontra egingo dut Miguel Angelekin, Josebak esandakoaren ildotik. Nik uste dut, sistemak sendoak direnean, eta apur bat estankoak, egia da, espezialitate handia dutela, eta ezagutza ematen dutela. Baina egia da, ez dago interoperabilitate hori, normalean ez da egoten, eta egoten denean nahiko agula da, edo berandu dator, nik ikusi duanez ez du funtzionatzen. Komunitatari dagokionez, Josebak ere aipatu du, ezta? Garrantzitsua da komunitatea, funtsezkoa da, agentzia kontu horrengatik gutxienez. Hau da, agentzia lortzeko, ezin diozu pertsona bati agindu eta kitxo. Horretarako lana egin beharko da, bere testuinguruan, bere komunitatean, adostasunak lortu beharko dira, eta jakin beharko da zein da komunitate horren erreferentzia. Beraz, komunitaterik gabe eta komunitatearekin lan egin gabe, ez dugu helburu hori lortuko pertsonarentzat. Eta Ander, ondo ulertu badut, profilak ere aipatu dituzu, burura etorri zait, nire lankide batek aspaldi esan zuen kontu bat, urte asko genera matzan, etxerik gabeko pertsonekin, eta esaten zidan, gizarte langintza ikasi nuanean, pertsona, helduen edo zaharren ikasgaia eduki dut, beste hainbat ikasgaia eduki ditut, baina nik urteak daramatzat etxerik gabeko pertsonekin lanean, baina ez dakit nola egin hori, izan ere, puntu horiek guztiak batzeak ez du esan nahi badakigunik nola egin. Beraz, horren esan nahi du pertsona hartu behar dugula ardatz, eta horren arabera dinamikak, metodoak eta sortzea. LinkedIn profilean. Bueno, ya se había dicho yo que esan dizuet, Fernandok benetan beteko zituela. Minutu bakarra, besterik gabe. Bai, baina, apur bat zorrotzi behar izan dut. Bai, baina gustatzen zaite idea hori. Egunero zerbait ikasten dugu, eta Fernandoren gandik, boligrafoaren tap hori ikasi dut. Joan Uribe, Melania Moscoso, Garbine Delgado, Miguel Ángel Manzano eta Fernando Jantomarentzat. Kafe bat hartzeko etenalditxo bat egingo dugu orain. Beheko solairura joan behar dugu, Tenemos que ir a la sala de abajo. Beheko solairura joango gara, kafe hartzeko 2 areto ditugu, eta hemen egongo gara 12:10 gutxitan. Beraz, ez dugu denbora gehienik galduko. 12:10 gutxitan hemen, mesedez.